Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Lander sagasetarekin egonen gara eta badakizu Landerrek beti ere kibi eta sagarrondo tartean ibiltzen dela lanean eta berak balorazio bat egingo digu nola doan aurtengo kibiaren denboraldia eta baita ere sagarrondoena. Ondotik albaitaritzaren atalean Jose Etxezurieta, albaiteru aditua genetikan gurekin egonen da, bera teknikaria dugu, eta berak kontatuko digu pixka bat albaitaritzaren barruan genetika nola aldatzen ari den, sektorean ere nola doan, eta pixka bat beraiek nola antolatzen duten, bai genetika eta hobekuntza hazienda ikuspegiaren aldetikan. Eta azkenik saioari amaiera emateko gurekin Álvaro Garda izanen da, eta bera kontatuko digu baita ere, Pireneik arrazarekin betidandik daude bere familia lanean, nola dagoen sektorea eta pixka bat, ze lotura dagoen edo nola antolatzen alden, ikusita lehen gaiak eta ze garestitzea ekarri duten, pixka bat errentagarritasun bat ateratzeko beraien haziendarekin edo beraien ikuiluetan. Saioaren hasieran esan dugun bezala, oraingo honetan Kibisat enpresaren inguruan solastuko gara. Kibisat badakizue, Kibi Bibekin, Baztan Bidasoakoak Kibi enpresa eta kibia ekoizteaz gain, sagarrarekin ere aritzen dire Lander, bere emaztea eta langileak. Eta Lander, hementxe gaude, Kibi plantazio baten aurrean eta egia esan nahiko triste eta albiste txarrekin, pixka bat aurtengo denboraldiri begira, ez? Bai, aurtengo urtea, gaurko egun hau bezala, nahiko iluna dugu aurtengo urtea. Bai, aurten udaberrian izotza egin zuen, 2 egunez, baina lehendabiziko egunarekin ere aski genuen, produkzio guztia galdu dugu aurtengoa. Bai, hori da gainaz ez da lehenbiziko urtea, ez? Azkenean iazkoa eta aurrekoa ere horma sartu zen. Eta, ez egit aurreko urte horietan ez da horma sartu, ez zuen hainbesteko kalterik egin aurten bezala, ez? Ez, temperaturak ez ziren hain beti jetxi, lehen urtean ere horretzen naiz, 15 egunez gabak oso hotzak izan duzien, eta 2 gabatan jetxi ginen 0tik pixkat, baina -0,5 inguru hortan. Eta, naiz produkzio parte garrantzitsu bat galdu, gehien ateratzen genuen aurrera, eta alde horretatik hobekiago, baina aurten izan du da horma bakarra esateko modun, baina ja -3ra jetxi zen. Eta gainera, diferentzia urten ere, beste urteetan eta normalena izaten da, helada de radiazion erraten dena, hemen Bidasoa ibaia ondoko finka hauetan hotza akumulatzen da eta hemengo produkzioa galtzea, baina adibidez lehengusuak hor gorago dauka, baiaran altura gehiagoan bere plantazioa, baserri inguruan, eta hori salbatzen zen beste urtetan, eta aurten denak harrapatu ditu. Baiarako altura guztitan, Zigan ere badago beste produktore bat, plantazio berri batekin, horrek ere 500 metroko alturan dena izoztu zaio. Aurten diferente izan du da, etorri da haize hotz boltsa bat, 2 egunez hemen, eta dena erraustu du, dena hemengo produkzioa. Beste tokitan ere kalte handia egin du, hor Lerida inguruan, eta Ebroko baiara deitzen duten hortan, eta hor gehiago izan duzuten, 4-5 egunez sufritu zuten tema hau, eta baina nahiko izan du da. Gaba bateko asuntoarekin, igandetik astelehenera egin zuen hor apirila hasieran, eta dena galdu du. Kasu honetan behintzat aseguratua duzu ez, pixka bat plantazioneak, eta horrek salbatzen du pixkot. Guk enpresa bezala estruktura mantentzeko, beti langile kopuru txiki bat eta urte guztiko lanak egiteko mantenimendua, bizkarra kubritzeko segurua egiten dugu, agroseguro esaten dena, eta aurten etorri zian, peritajea egitera, eta ez zuten deus diskutitu, ikusi zuten, ikasik eguneko galdera eman ziuten, pixkat ikusten da, frutaren bat edo beste finka, baina urte normal bat izateko ez errez.
ez dakit etorkizunari begira, badirudi hormak gero ez da gehiago atakatzen duela, ez dakit pentsatzen izarete sistemaren bat aurre egiteko edo nola? Bai, aurten ere negu denboran nahiko berotutan bilen parafinako kubu batzuk eta jartzeko sistemak badaude, baina aurten ikaratu nintzen hartu zuten prezioarekin. Prezioak ere sentidu hortan gore egin zuten, eta ez bakarrik prezio gora, produktuaren suministro ere ez zuten aseguratzen, eta horrek pixka frenatu ninduen, eta gero ikusi genuen, diru asko inbertitu behar dugu, antihelada bat jartzeko, eta batzukin eta bestekin hitz egiten, baditut kontaktuak, Lerida inguruan, Valentzia inguruan, eta denak esaten dute azkenean ongi funtzionatzen dela erregadioa dela, gainetik erregadioa jartzea, eta orduan pentsatu nuen, gastatu behar dugun diru hori, inbertitu behar dugun diru hori, nahiago nuela erregadio sistematan jarri, baina ez gara iritsi aurten berandu ibili gera, eta berriz ere ez gara protegitu, eta dena sentidu hortan galdu du, baina urrengo urtera begira ideak aklaratu ditugu, eta badekigu pixkanaka joan behar dugu erregadioa sartzen, izotzak protegitzeko, eta erregadioak ere dugu beste bentaja, dirua sartzen duzu, inbertitzen duzu, baina udaran ere probetxo ateratzen aldozu, bero zakarra da egiten duen egun horietan, eta alde horretatik, dezizio finko bat hartu dugu, alde horretatik jo behar dugula, baina aurtengo sufritu beharra dago eta pasatu beharra. Bai, beste arazoa hor dago, zuen bezeroak badituzue, zuen bezeroak zuen kibin esperun daude, eta horrelako urte bat gertatzen delikan, nola baitere lortu behar duzue, bezero horiek ez duztea kibirik gabe, ez egin nola moldatuko zareten, edo... Bai, hombre, ez dugu zero geratu nahi, urrengo merkatuan, ez urrengo urteko merkatuan, eta, baditugu kontaktuak hemen Espainian, kalidadezko fruta egiten dutenak hemen iparraldean, Asturias inguruan, eta, idea dugu, handikan fruta pixkatek hartzeko urrengo urtean, ez dugu inoren gainatu nahi, ez da gure fruta izango, baina behintzat bezero garrantzitsuenak pixka mantentzeko, eta guk martxan jarri berria dugun kamera eta makina hori pixka lanean nahitzeko urrengo urtean ere kanpotik ekarriko dugu kibia. Ongi ezagutzen dugun produkzioa eta ekologikoa, noski, eta pixkat hori dugu idea. Gogorra ez, lehen sektorean badakigu ez, azkenean eguraldi begira asko egon behar izaten da, eta horrelako urteak iristen erikan, pixko desanimatzen dute ez? Bai, triste da, urte uda guztian esan nahi hemen lanean plantazioan, eta frutarik ez ikustea, eta belarra mozketa egin beharrak, kimatzen nahi gera, pixka jaurren urtera begira, porque arbolak ere bere efektua dauka, produkziorik ez dago, eta orduan vegetalki indarra asko egiten du, nola kibi ez duen produzitzen, eta kimatzen lan gehiago ematen du gainera, baina, hoxe da gure tema, eta hoxe, baina triste bai, uda guztien hemen lanean nahitzea, eta eskeia 3. urte dugu plantazio bete-beteak ikusi gabe, eta moralki ere ez da erresa. Baina, aspaldian hemen nahi gera, eta badekigu batxe txiki bat izaten aldela, txikia ez dira garrantzitsua 3. urtez, baina, beti nekazariak hori dugu, etorkizunari begira, beti ez dakit nondik baina ilusioa harrapatzen dugu, eta beti horrengo urtea hobea izango dela, eta horrek mantenitzen gaitu lanean. Hori da, pixu bat ere konsumitzaileentzat ez, hausnarketa bat ez, bertako produktua delikan, baloratu behar da, erosi behar da, eta bertakoa konsumitu behar dugula, ez, azkenean atzetik familia asko zaudete lanean zaudetenak, bertako produktuak ekoizten, eta guk ere gure gizartean badu gure erantzunkizuna horren inguruan. Bai, eta eskertzen da, eta gaina sumatzen da, korriente hori gero eta gehiago, eta jendea bertako produktuak gehiago baloratzen ditu, eta poliki, baina bide horretan ondoa noski gizartea, eta horrek ere animo ematen du. Bai, zuen garaian, urte asko kibiak ekoizten, erabaki zenuten, eta zertaz ez dugu diversifikatzen, eta sagardorako sagarra ematen duten sagaztiak edo sagarrondoak landatu, eta hola puxka bat, bai erraminta, bai teknologia desberdina uztartu, eta duzue baita ere hektaria kuadrilla sagarrondokin, ez? Ez da, talde hortatik ere, ere berri honik ez dugu, ez? Berri honik ez, aurten, lehen urtean produkzio honi izan du genuen, ikusi genuen, lehen gudazkenean, imagina polita, denak sagarra pilaka, baina aurten arrundez berdin. Aurten sagarrak bere ziklo eraman du, bezeria prozesu batean sartuta dago, ez dugu konsegitzen behar bezala kontrolatzea tema hori,
Eta aurten apenas produzio oso txikia dugu, arrun diferente, eta bueno, baina hori badekiu beste prozesu natural baten barruan dagoela, Sagarra 2 urtetik ematen du, gehien bat produkzioa, guk joera hori puskatu nahi dugu, imaketak eta abonoak eta hori egiten, baina arbolak oso indartsuak daude, oraindik gazteak, eta ez dugu lortu aurten ere, lehen urteko produzioa tope, aurten batez, eta horren urtean ere pentsatzen dugu, dena normal juten bada, Gerrezen Kriston produkzio izango dela, baina nahiago genuke urtero media batean ibiltzea, baina, bueno, horreinik ala segitu beharko du, baina, bueno, han esperantza dugu, aurten ez duguna horren urtean hor izango dela, biltzeko. Eta gutxien ez ezkibian urte txarrak tokatzen delikan, sagarrarekin konpensatzea, baina urte bietan kale. Ez, urte bietan kale, eta, bueno, ja mentalizatu, eta besterako lanak egin, eta nire sagaztian, kimak eta zakarrago eta ematen gara urten, aprobetxatuz nola produkzioa ez da egon, eta pixkat arbola bere tamainan kontzeko. Eta, bueno, mentalizatzea dago, eta pixkat aurrera begira segi lanean. Eta urren urtean ez, biz sagarrondoetan eta baita bi landaretan, orduan tope ematen du biletan, eta urte borobila, ez? Espero dugu. Urren urtean konsegitzen dugu, denak ez ditugu batera protegituko, baina 2-3 hektarea egiten baditugu, hor pixka ja kibia seguratuko dugu, eta sagarrara espero du izatea, eta bueno. Eta sagardotegiak ere badakigu, ez? Sagarra behar dutela, sagardoa egiteko, eta denetarik izanen da, plantazio desberdinak, baina orokorrean ere bajatu izanen da, ez? Gipuzkoan orokorrean aurten produzioa txikiago izango da. Bajuagoa, baina hori ja prozeso natural horretan dago, asuntua. Oso ongi, Lander, gure partetik animoak, eta segi orain arte bezala lanean, hor bai saiatuko gara. Utxik ez duzuela egiten, eta aurren urtean ja sortea bauzuen. Notizio politagoekin gauden aurren urtean. Eta zue kontent, eta konsumitzaileok ere are kontentuago ere. Eskerrik asko, eta ongi segi. Agur. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atala honetan, albaitaritzaren atalean gaude, eta gurekin Jose Txezurieta dugu, bera, pixka bat genetika arduraduna, eta albaitaritzaren barruan Jose, nozbait ere, aipatu zenuten, pixka bat aldaketa batzuk izan du direla, eta zuek ere baduzu esaten dugu zuen azpi enpresa, ez? Ze izenak erekin? Bakizu, niz hasi nintzen 96. urtean, eta olun hasi ginen aztal berri honekin. Genetika desarrollatzeko, pixkat eraginkortasun gehiago ikitzeko enpresa barruan. Eta horren ondorioz, gorpuztu dugu nolabait arlo hau genetikarena, eta orduan joan den urtean sortu genuen albaitaritza genetics deitzen da, pixkat izen internazionala jarri dugu, pixka azkenian gure hornitzaileak eta baita gure merkatua baita, kanpoa begira dagolako baita ere, eta hortan ari desarrollatzen pixkat lan hori. Urte kuadreia orduan genetika munduan Jose lanean, eta pixo bat jendeari gogoratuko du, ez? Albaitaritza geneticsen barruan, genetika garrantzitsua da hobekuntzak egitea ikuilu edozein ikuiluetan, edozein haziendatan, eta zuek, ze merkatuan edo momentuan, ze aukera dire genetika hobetzeko? Azkenean albaitaritza genetics ere sortzen da, ez bakarrik eremu honetan nahiko sustatua gaudelako, baizik eta gero eta lan gehiago sortzen ari dira teknologikoki aldetik, eta orduan espezializatu behar gara gero eta gehiago gauz berritan. Asuntoa gaur egun ez da bakarrik hasia erosi eta saldu, eta zezen egokiak edo egokiak aurkitu eta saldu, baizik eta beste urrats teknologiko bat eman gure behitegietan, adibidez genomika, akoplamentuak, eta sortzen ari diren exigentzi berri hogei erantzun emateko sortzen da pixka bat albaitaritza genetics. Lehen sektorearen egoera egia esan baino ez da izugarri ongi egon, baina momentuan nahiko beltza da, ikusita ez lehen gaiak eta ze nolako prezioak ari diren hartzen, eta azkenean ikuiluan hemengo basarritarra bezala, esneko behia ditu kasu honetan, hazienda bazkatu barra, saiatu behar da azkenen kontukin barra dire, ez? Eta azkenean behia ditugu gure izarrak, ekoizpen bat ematen dutenak, eta dana lotu behar da, ez? Bai.
Bai. Hori da. Gaur egun, bueno, garai batean, behiratzen genuen bakarrik esne gehiago produzitzea, olako gorpuzkera nahi eukitzea, egokiagoa, edo ez. Gaur egun, exigentzia bestalde batetik heldu dira, eta pixkatzuk esaten zuen hildo hortatik. Adibidez, exigentzi sanitarioak, animalia berditu biharko uneako gaixotasunen aurrean resistentziagoak, produktibidade aldetik eraginkorragoak. Gaur egun zezanik ez daukaden lehen gaia dauzkaten kostoak ganadua eraginkorragoa eduki behar dugu, gure behiak geho eta eraginkorragoak, azkarrago etorri umegitera, zemete zeratik errekria produzitzen kostoa badauke, orduan zemete azkarrago ekarri hobekio da. Eta gero adibidez beste indize bat sortu da gure hornitzaile batek ecofeed deitzen dena, eta horrik bilatzen ditu animaliak eraginkorrenak jan gaia esnetan transformatzeko ezaugarri hori ikertzen duena. Orduan animalia bilatzen ditugu ez bakarrik onak edo eraginkorrago baizik eta lehen gai gutxiagokin, jaten gutxiagokin gehiago produzitzen dutenak. Adibidez hori da gure azken urratsa edo berrikuntza. Eta gauza guzti hobedanak gainaz gaurko nahi ditugu. Eta gaina hori lotu duzu, gaurko egunekin gaur sostenibilidadea, eta ez dakiz ez, eta gutxio janda gehiago produzitzen badu, ondakin gutxiago, ekologikoago da, eta loko gauzak, dena batera egia lotzen. Zezenekin kasuan ez, azia hasiera baten genetika hobekitzen zen batipat, aziakin, zezenen aziarekin, eta orduan behar izaten zen pixko bat kontrastatu ez, zezen horrek izaten dituen alauak eta urte batzu pasatuta eta zakizer, eta gaur egunean ez dugu margen eperik, ez dugu itxaroten ez? Bai, hau da, karrera bat guaz, eta zezemaz sortzen da, eta handik 6 hilabetera igual zarkitu da dago, zatik bere beste ondorengo batzuk, hobetzen ari dira hori, edo beste gauz egokiagoak transmititzen ditu beste honek, eta orduan, goaz pixkat bakit, pixkat ero karrera badeala, igual pixkat sosegatik borko eguneko pixkat, baina horrengoz bintzat oso azkar goaz. Eta hor sartzen dire ez aukera desberdinak ez, genetika hobetzeko, azten garazi sexatutik, azterketa genomikoak, eta barta barrez. Hori da, genoma sartu zaigu selekzio modu batean, selekzio instrumento bat, edo eraginkortasun handiko zera bat, genomika pixkat gure etxetan sartuta dago, eta horrekin familizatu gara, eta hortan ari gara ilanean. Albaitaritza Genetics azpi enpresa honetan, zenbat persona zaudete lanean, edo nola antolatzen zarete? Bueno, hemen izatzen duzute, baita lehen bilitakoa da zuekin hemen Mirenen Sagarzazu, hori da pixkat arduraduna momentu honetan. Momentu honetan gero beste Aziberria da, Lucia edo beste bioteknologa bat, ikusten duzu. Horrein ez da saltzaileak edo komertzialak behar dina, baizik eta beste klaseko perfil bat. Eta zu ere, Jose, azkenean urte pilo bat, 96tik gutxienez genetika munduan, urte asko pasa dire, eta hori seinale, danak zartzen ari garela, eta zuri ere instanteina poliki deskantxo etorriko zaizu, ez? Bai hortan ari gara pentsatzen pixka bat, baina mundu gustatzen zaigu eta aldegun neurri jamintzat hemen jarraituko dugu bai. Hemen zaude orain baztanen, baina aste honetan bera asko mugitzen zarazu, eta Galizian ere ibili zarez, aurreko igandean. Pixkan lanan ere eginkizuna hori da, bakizu albaitaritza ezin bakarrik hemen finkatu, baizik eta gaina eskatzen digute gero hornitzaileak Espainia guztietan banatzea. Orduan dauzkagu banatzaile batzuk, gure jendea Espainia osoan, eta Galizian tokatu da Feiradeza deikatzen dago open bat, Galizian egiten dena, Lalinen egiten da, Zileda ondoan. Eta, antokatu zeitu asteburuan, gure hango jendeekin apoiatzeko eta laguntzeko momentu hortan. Han zeiten da, Frisona lehiaketan bat, edo? Hori da, leku guztietan egiten dira, hemen egiten dian bezala, Tolosakoa edo ez da, Torrelavega eta Gijonen eta zemelekutan egiten den bezala, Galizian gaina oso saleak dira, konkursota eta hori. Askotan ez da konkursoa behia honena zein den ikustea, eta hori baietz, batez ere da elkartzeko puntu bat, eta hortan pasatzen dugu duna. Nola ikusten duzu bestela nekazari eta abeltzaina, nola ze giro sumatzen da sektorean? Hombre, sektorea momentu hortan, ni iruditzen zaik, zeme garaitan ikusi dugula sektorea oso gaizki zegoela, baina askotan sektorea gaizki zegoela, besteak
hobekio zeuden, eta nik uste dut sektorea dinamika orokor baten barruan daola. Eta gure sektorea besteak bezala, ikusten du industria oso gaizki daola, beste nekazaritza eta kanpoko eraginagatik edo barrukoangatik, denak. Eta azkenean hemen badaude gure sektorean puntu ilunak, baita puntu argiak ere ikusten da pixkat tunelan ezaten bezala argitasuna bukaeran, ez? Gertatzen da, askok bidean geratzen nahi diela, hori da, tristea. Bidean handiak hor jarraitzen dute, eta besteak, edo bintzat egokienak, edo erresago daukenak, edo bere baldintzako beto preparatu dituztenak hortarako, horiek dira iraungo dutenak, eta nik uste dut, azkenean ez nea beti esaten dut norbaitek produzitu behar dula, eta guk espada bestekin berko dute, minon gu saiatu behar gu izaten. Bai, orain ja adin desente duten baserritarrak, garai batean bizi zirenak 10 behiekin, aski lasai eta ongi bizi ziren, esneko behiekin, eta gaur egunean begiratzen badute ze behar den bizi modu bat ateratzeko genetika bera nola aldatu den, ez esan gute, baina ze mundua eskuti baten ari zaigu, ez? Bai, bueno, azkenean hori pertsona ez dute evoluzioan zein irautzen du, iraupen hortan evoluzionatzen jakin adaptatzen, egokitzen gehien ikasi duena, hori da jarraitzen duena eta nekazaritzan hori gertatzen nahi da, eta gero gure tailer txikiak eta zein enpresa txikiak baita ikusten dugu, ez daukatela etorkizena ondiri baiz eta evoluzionatu behar dute eta onditzen ari da. Ez da, pixkat, pandemia generala hori da. Evoluzionatzen ari gara eta handitzen o egokitzen ikasi behar da. Baina behar bada evoluzionatu okarrago bizitzeko, ez? Garai batean bizi ziren baserritarrak, bizimodu osasuntsuago zuten, zoriontsuago bizi ziren da gaur egunean erokeri honetan sartua gaude. Nik galdetuko nizuke eta kaleko jendea ondo bizi da? Ez da, nik uste dut eromen batian, ikuste dut horako kola lanea juteko ordubeteko kolako txan hori. Hobekuntza baldin bada, ni ez dut hor sartu nahi, egin zan dizuet. Horrela dago sektorea, Jose, eta zue badakigu, zuk esperientzia handia baduzu, azkenean jendeak lehen sektorean baitaritzan konfiantza osoa dute, eta baitaritzan badakizuenak hor zaudete, baina atzerik ere zuduzun bezala aldu da jendea beste prestakuntza batekin ere, eta helburua da, azkenean lehen sektorea bertan izatea, ez kanpotik etortzea eta argazkitan bertako ikustea, eta espero dugu, horrela, hildo horretatik jarraitzea bintzat. Eskerrik asko, Jose, ongi segi eta eskerrik arte. Eskerrik asko zueri, bai. Azken atal honetan, Arraio zera etorri gara eta hementxe gaude, Álvaro Gardarekin, badakizue, Álvaro Garde eta bere familia, bizi osoa, haziendarekin ere lanean, etxean haziendak dituzte, eta Álvaro, Pireneika arraza, zuentzat ere, Pireneika arrazaia betitik ezagutu izan duzue, eta eusten diozue arrazari, eta hori izaten duzu ez batipat zuen arraza. Bai, bertako arraza bada, eta saiatzen gara bertako dena mantentzen, eta egierran laniterako ere erreztasuna unitztuen arraza bada. Bai, jendeak zautzen zaitu asko ere, baita ere Pireneika lehiaketan bazten ospatzen hortan antolaketa lanak egiteagatik, baita ere zure familiarekin lehiaketan haziendarekin parte hartzeagatik, eta egia esan sektorea ez beti esaten dugu. Nahi ditugu bertako arrazak mantendu, nahi ditugu bertako produktuak konsumitu, eta horretarako nekazari eta beltzainak behar ditugu, baina sektorea ez dago batere ongi ez, hor bertan dagoenean esaten du guk ere nahi dugu bertan jarraitu, baina ze baldintzaten ez. Ez, eta urtean gainera batez ere nahiko gaizki. Gauza honitz kontra nahi erran. Prezio garestitze ikaragarri hoi, guk erosten dugun produktuetan, bai pentsue, bai forraje edo bertzelako janak, abonoare aurten kriston gorakada mantzuen. Iaz horitzen naiz mineraltzako 12 euro inguruen erosten ginuela, eta aurten 18-20 bitarte hortan. Orden goitik handa dena, gasoilare bai, belarrak iteko, abonatzeko gasoila ezin bertzekoa dugu, eta goiti gauza honitz. Eta gero prezioak, badakit Iruinen zerbait garestitu dela aratxia, baina ez da proportzio berdinean igen, eta nahiko urte ez zaila izin da urtengoa.
zuen kasuan etxean azkenean, bueno, Pireneik arrazan zentratuaz, zuen produktu esaten aldugu direla aretzeak, ez? Bai. Pireneik arratzeko aretzeak, ez dakit zuen produktu hori ze tamainakin, ze adinakin bilatzen duzuen. Guk hiltzen dugu, ara egiten aitzen garen gehienek urte inguruen. Urtea 11-12 hilabete hor, segun aratxea batzuten handitzen direleno, betzetan gutiago, urruixez ezenko izen, baina adin hortan ibiltzen gara gutxi gora bera, aratzeak hiltzeko saltzen dugune, gero bada jende haunitz, eta gero eta gehiago pasteroetan hasi dena, gero pentsuen garestitzea dela eta erabaki dute haunitzek saldu 6-7 hilabetetan eta jazta. Bai, pastero horiek gero zebaderotara eta gizentzen dute edo hiltzen dira horrela? Bada jendea zebaderotako erosten duena eta ja beraiek arduratzen dire gizentziaz. Bai, hori da, azkenean aretzeak gizentzeko badakigu, hautik martzaiola ez, hoendik ez dugu ezagutu eguzkiakin edo bilakin gizentzen direnik, eta horregun kontu gatera bar dire, ez? Pensua behar da, nahi eta nahi ez? Bai, ze azken urtiunten hilabetetik hilabetera ganda goititzen. Eta toneladan diferentzi nahiko haundei den abaritzen. Orduen, klaro, gizentzen duzulei toneladat gaten zaitzu nahiko agudo. Eta bai, gauze dago bezala kusite jende haunitzek bidei hartu du. Bai, zuen kasuan aretzak gizentzen dituzue, baina baduzue sorte edo produktori batipat etxean ere esaten aldugu baliatzen duzuela, ez? Anaia badu jatetxe bat ere eta jatetxean ateratzen duzue aratze aragi asko, ez? Bai, gura aratze gehienak, mendi ostatuen konsumitzen dugu. Ege da bakarren bat ziaurrize gaten duela, baina gutxiena, dagon demandak usite eta funtzionatzen duela usite gainera bezeroek baloratzen dute etxeko aragi izetia, bertakoa, orduen usite nola funtzionatzen duen gaur egun benpin, gehiena saltzen dugu bertan. Bai, orduan alde horretatik sorte hori duzue, gero jokatzen alduzue baita ere pixkot azkenen gorakada horiek, behar bada jatetxean edo ostatuan goratzen prezioa edo menua edo, nahiz eta jakin badakigu ere konsumitzaile nola dagoen, ez? Estu dagoela jende guztia pixka. Bai, ez, eta gero margena ere, bai. Azkenean gaur egun jatetxe bateko gamar balimedu arategi betera fileteak erostera, 18-20 euro ez dinor kentzen. Eta aldiz, zuzenean saldute margen hori ere jokatzeko aukera gehiago daude. Bai, eta gero ere, ezakit, baita ere ardilak eta izaten duzu ez zer ez? Bildotxa eta etxekoak. Berregun bat ardi ditugu ere bai, eta bildotxen kasuen dena eune hor kontsumitzen dugu. Egitegien hil, txuletietan iten dakute dena eta hola saltzen dugu. Bai, eta hor bezeroa azkenean, kontent geratzen dena ere bezeroa, bertako produktuak. Bai, azkenean dena kontent. Bai, etxeko bildoxki izen eta saiatzen gara ongi azten, mimoakin, produktu honekin, orduen nabaritzen da gero kontsumitzerako orduen ere, eta horrek ere laguntzen du bezeroak berriz errepikatzea. Bai, Pireneik arrazara bueltatuaz, urten zorionez, gauzak ez badire asko okertzen bintzat, iraia ondoar hortan, inen da berriz ere Pireneik arrazako ez, enkante lehiaketa nazionala ez, eta zuentzat ere, beste aliziente bat bezala, nahiz eta azkenean 2 urte ondotik, ohitura pixot galtzen da, eta nola ikusten duzu? Bai, 23, 24, 25 asteburuan izinde, eta kusi barra ber jendea parte hartzen duenez, egierran aurten erranduten bezala nahi urte zaila da pentsuen aldetik, bazkan aldetik, eta jende haunitzek ezin izan behar dute diro haunitzi gastatu hortan. Badakigu plaza batera erratzeko aziendak prestatu behar direla, eta ber jendea nola dagoen ere bai atratzeko zaurten gaina denbora ere kontran dugu, kontran gitu haunitz gauz, Nafarroan mandiren sutek ere bai badute ere gine, azkenean lasto landa haunitz ere dire, eta pentsatzeu prezioa nahiko goititorko dela. Orduen, kusi bar jendea nolatuen sakelak behiak prestatu alizeteko, azkenean eskatzen du bai esfortzu handi lan aldetik, eta oraintik hasi behar da ere bai plazaratra nahituenak behia prestatzen. Orduen, gaude batzuko hor. Bai, dudatan, kusi barko ez? Bai, kusi bar azkenean, hoi da. Bai, garrantzitsuena da, gutxienez parte hartzen duenak jendea gozatuko dula, bai parte hartzaileak eta batipat kanpotik heldu den jende guzti hori ez, Elizondo bezalako plaza bat, plaza ikusgarria da, eta sortzen den giroa eta lehen sektorearen pixkot
Bai. erakusleku bat da, ez? Egia da, bai, lehen sektorei bultzada emateko dela plaza arras polite, gainera, plaza horre beti ertauten bezala batu ezaugarri berezi batzuk, Euskal Herrin plaza gutxi direnak olakoak, Arbolpian, Belarrezko plaza gero, ondoan ere baduela zementuzko plaza hori desfiliak eta iteko. Instalazio aldetik, plaza gutxi dira inongi hornituek daudenak, eta gero baztango jendiak eta baztango udalak ere feria hori alik eta hobekin atratzeko egiten duen esfortza handia da. Bai. Orden alde hortatik ezin gara kexatu. Hurbiltzen den heinean datori ere solasteko aukera izango dugu, pixka bat gehiago antolatzaileekin ere, eta bitartean, Albaro, zuk ere uda ona pasa, eta ber gauzak hobera joaten diren. Eskerrik asko. Esker mila zuei ere. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.